Azkenean guguruna da espazio berri bat sortzea, bai? Hainbat helbururekin. Baina fokua da ekintzailetasuna, baina ia gehiago enpresen barne ekintzailetasuna bultzatzeko industriaren transizio justu baterantz. Bai, hau da, espazio berdinean enpresako jendea, eskolako ikasleak, eskolako ikerlariak, beste fakultateako ikasleak, zentro teknologiko ikerlariak, hainbat agente eta hainbat partaide edukitzen leku berdinean, negozio ideia berria garatzeko. Bai, enpresa berri bezala edo existitzen den enpresa baten diversifikaziorako linea lerro bat bezala. Hortarako espazio hori izan behar da irekia alde batetik, guru gizarteare ireki egon dadin, gure laborategiak ere irekiko ditugu hortara, gu dauzkagun eskala industrialeko ekipamentu pila bat daukagu, eta hor ja prototipo industrialak egin daitezke. Gero behar dugu baita espazio batzuk rozea bultzatuko dutenak, ez? Eta hortarako egiko ditugu gazteak zaharrekin nahaztuta, ingenieriak, enpresagintzako ezagutzarekin daudenak, bai, eta enpresa eta unibertsitateko jendea, ez? Nahazketa guzti hori bultzatu nahi dugu, hor aberasgarria izango dela pentsatzen dugulako. Elkarlanean, nahi duguna da gainera, proiektu hau hasieratik konpartitu esan dadila Bailarako beste agente batzukin, ez? Debagoiena barruan da hau, Debagoienako enpresa, Debagoienako udaletxeak, orain arte egin ditugun kontraste guztia positiboa dira. Eta hori nahi duguna da proiektu hori eraikitzea, proiektu kontzeptual hori eraikitzea, danon parte hartzearekin.